horren atzetik, ikusiko dugu nola funtzionatzen du, baina prinsipioz, harrera ona. Bildur pixka bageneukan, beti gai hauek nahiko delikatu izaten dira, eta horretzen ez daki urterbait, baina harrera gure famili bizitatu dira, eta kontautako kasu bat zuten eta harrera. Hani harrera ona izatea esperatzen duten? Bueno, bildur pixka bageneukan, batik bat, zabor kontenera kentzean, eta beste zutabe sistema hori jarritakoan, asko berehala pentsatzen zuten, etxeko atarian bertan jarriko geniela, eta bar, eta gero konturatu dienean, ikusten dutzelako horri batean, aukera daukagula, eta hala izan da, jartzeko zutabeak zabor kontuen inguruan, pixka jendea lasaitu da, errezeloak kendu ditugu, eta bueno, etxean ondoan ez edukitzeak zutabe horrek asko lagundu dugu, baina